Azteko, zan goxetik, goxien, sortzik erdirek erotzeko ziren. Hasi ziren kanpaiek, joten. Baina, etxeixu, lehenengo Silvestran historieko eta... Horretarako nire ama orominoko esan. Orominon, Maritere hilde bat, lintxo, Maritere. Horre nixeko bat, zan nire ama laguna. Maestri izana? Bai, Silvestra. Etorre zan Durangora, orduen pasko asko egiteko, pasko ezien. Pasko asko egiteko, mota bien txartel bat. Hartu bizitzen txartela, da aiziren zan, zagarraue ezer baino urte urtireko. Etorre zan, abarketak atzorominotik oinez. Da, mesara juteko, zapata jantzi, plantutzan desertzen amaga juteko. Desertzen ama, Silvestra, ezin egiteke juen bat, zu hartzen mesara eta ze pasetan da bata. Kafez nire probo eta berazuk ere ideken ere eskozen txagota. Ezin esko, ezin gero komolgo eta beste egun batek jokona. Silvestra, andara maratzen hil zan. Da gura makizek endezeniorik erregular, da hartu ban kafez nire jorduan kafez nire kollera beti izen da betzi zen joan komolgetan, da bezan joan. Silvestra dantxe hil zan, da gura ma, arroketak azurtiek hil zan. Eta zun nun egon zinen eta zure familia, batzok izen, bombardeatu zanien? Bai, da bombie, jezi zan, haiten daman uien. Horrek ez egun zaborduko jagitea egon mozan, ze sortzik erdirek ditxigora bereziko ziren. Da, moan portalitzen infinite guen, refugio moduen, ni neuen eskurtzen izateko, atien, eskileretan. Ikustina zaban, inurtetan nabia gorrek lauario planoa, ikustina bat zan elgeratik onantzat zatozela, eta segiduen ase zer bat, da sartu nioen eskilara bien. Ekarria banen jarragaz. Eta geroan eriduek eta zerakazen, motxilakazen mutikuek marxetara duezela, eskola deilen kioskoen onduen. Ikusi den duzen da, gero ensagida agertu zan hori diamon, da batu aldana eta jungen baserriri barriro, motxilenera. Gero hartzaldin barriro etorri ziren abioie, da alek eskurtetako alentzamendiko pinodizetak. Da gero zatuztuen baldeko ni peligrosoena da, bai, handik eskainu zeruko zen abioiek eta pentsetan genuen salbete gozela.